Kaixo eta ongi etorriak Urreta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Urdazubira joanen gara eta etxelekua gasnategian bai Anamari eta Xabier Bengoetxea anai arrebekin egonen gara, beraiek orain den berriki burutu den munduko gazta txapelketan, 3 brontzezko domin ekarri dituzte eta horren inguruan solastuko gara, beraiekin ondotik iruritara salto egin eta Loizuko hiltegian Isak Rekalderekin egonen gara. Bera eta bere bazkideek, Loizuko hiltegira aurrera eramaten dute, zerbitzu polit bat eskainiaz bertako nekazari eta abeltzainei, eta Isakek azalduko digu hobekio zer den bertan eskaintzen dutena eta zertan dabiltzan. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan lehenbiziko geldialdia Urdazubin egin dugu eta hemen gaude etxelekua gasnategian eta nirekin Anamari dago, bera Anamari Bengoetxea eta badakizue Bengoetxea tarrak famili bat lurrari lotuak, artzantza munduan eta gasna egiten ja denbora asko daramatenak. Eta batipat etorri gara ikusita berriz ere Noruegan burutu den World Cheese Awards lehiaketa horretan, 3 domin lortu dituzte, brontzezko 3 domin eta Anamari lehenbiziko zoriondu berriz ere zorionak. Mil esker. Hala da, zuek azkenean Bengoetxea familia Urdazubin, artzantzari loturik, bizi oso, pixka bat ze bilbide izan duzue? Hemen bizi guzia inda gazna, hasi aitatxi, amatxi beti indute gazna. Gero hasi zirelaik nire aita eta ama pixkat kanpoko saltzen izan zen 80ean. Orduan intzuten gaznateia txiki bat eta ja pixkat kanpora saltzen inguruko denda, eta gero orduan ere hasi zen pixkat aldeuntara turistak ere ailatzen, eta orduan pixka gaznateiakin gazna egiten. Eta gero, ordutik aita eta amaitu die, eta 2000 inguruan sartu zen Xabier, eta ni beranduago. Hori da, zuek ere, seme alabak, familia handia zarete zuek, baina, etorkizuna nunbaitetik inbar da, eta zuek ere aukera ikusi zenuten, bizi modu polita zela, eta gustuko izan ezkero, aurrera, ez? Bai, ala zen, gu txiki-txikitik ikusi ginuen, bakarrik neska egon hemen denbora guzia, bai Xabier baini, ganginen ikasketak itera, izan ginen kanpoan lana, baina gero gure burua ez ginuen ala kusten, niri adibidez tokatu zitzaiten ordenadorea intzinean, eta ni ez nuen hortako balio, eta orduan bueltatu ginen. Berez, zautu dugu txikiti, baina gero bueltatu ginen, ja erabaki hartutan egin nula segitu hemen. Askotan hori behar izaten da, gauzak baloratzeko, kanpoan zer den ikusi, eta orduan konturatzen zera benetan gauzak duten baloreaz. Eta, zuia sartu zinetelikan, gurasoak ere kontent, gurasoak ere lasai, ikusten zuten jarraipen bat bazuela beraien lanak, eta orduan ja, ez egite profesionalago hasi zineten lanean ja? Bai, egiarteko beti haidire gauzak zaindatzen, eta beti badire ere bai negozu exigentzia gehiago, eta burokrazia aldetik ere bai, eta orduan guk ere nola ikasi ginen ere, azkenean ikasketa horiek ere baliatu dugu, ez da bakarrik gazne egitea edo ardiekin lana egitea, da azkenean mundu bat hau ere, enpresa mundu txikia, baina. Eta orduan ere tokatu zen inbertsioren bat egitea, ez egiten ondutikan gaznategia onditu duzuen, pixka bat ikuio ere aldatu edo? Bai, gaznateia bai, zeren egon ginen etxean baserrian egin ginuen azpian gaznateia, baina azkenean etzen tokirik txikia gelditu zen, eta ja behin Xabierketanik erabaki hartu ginulek, egin ginuen inbertsioa gaznateia handitu. Eta, gero ja poliki-poliki eskua sartzen ez, gero ez da gazna gehiago egiten, eta, ardura guztia zuri dagokizu ez, gazna itearena. Bai, ala da, orai hemen gaude jotak eta orduan, bai. Denboraldia pixka bat, noiz hasten zarete zuek etxelekua gaznategian pixka bat gaznak egiten? Gazna egiten gu normalki hasten gara abenduan, eta kitzen dugu abuztuan. Orai istantean, 20 egunen buruan hola hasiko gara, zeren dire ardiak erditzen eta bildotxak enduta ardia jaitzita gazna egiten hasiko gara.
Eta gasna egiterakoan, ikusten dugu marka desberdinekin lan egiten duzuela, ez? Saltzeko orduan zuen gasna ze markak eros ditzake konsumitzaileak? Baditugu bi marka. Alde batetik etxelekua, hoi da lemizikoa inginuna, patu, eta gero 2000 bortzean, Idiazabal jatorri zendapenan sartu ginen, eta orduan hasi ginen bertze marka batekin, Bengoetxea markakin. Eta, Bengoetxea marka honekin, zorionez, orain dela gutxi burutu zen munduko gazta txapelketa horretan, Bengoetxea izenarekin lortu dituzu 3 dominak, ez? Aurten, indugu 2 domina etxelekuakin eta domina bat Bengoetxeakin. Baina berez, Bengoetxeakin baditugu gehiago domina lortua, zeren lehenbiziko aldiz aurkeztu ginena zen 2009an eta ordutik beti zerbait lortu dugu. Munduko gazta txapelketa hau, urte kuadria bat martxan dagoela, eta, zuek egia esan urtero, horre biltzen zarete maila gorenean, pixka bat seinale eguneroko lana ongi egiten duzuela, ez da sorte kontua, eta pixka bat ibilbide hori aztertuaz, zeintzuk izan dire sari politenak, esanguratsuenak. Lehenbizikoa izan zen arrunt berezia, zeren 2009an aurkeztu ginen gasna bat, izan zen Kanariasetan, eta justu aita eta aman suertatu ziren bidaia batean, eta kusten ere lehiaketa, eta orduan justu lortu ginen urrezko domina, eta ura zen, harrigarria. Lehenbiziko aldiz, eta orduan lortzea. Eta gero, urtero aigara lehiaketa horta aurkezten, eta ere beti zerbait lortzen duzu, eta konten. Eta hola, ipatzekoa zen lehenbiziko aldiz 2012an sartu ginela 50 oberenen tartean, eta hoi izan zen izugarriagoetako. Eta gero bertze sari lortu duguna ipagarrien zen, 2014an 7garrenak ailatu ginela munduan, eta hoire da haundia, eta guretakore lehenbizian ez ginen sinesten, zeren da azken txampara, azken mainara hilatu dela zure gasna, eta orduan horregotea hauniz da. Domin haunitz, urrezkoak, zilarrezkoak eta brontzezkoak, pilatzen joaten dire poliki-poliki, eta badakigu txapelketa hauek, lehiaketa hauek, zuk esan bezala, Kanariatan izan duziren zure gurasoak, gero askotan ere, Inglaterra alde hortan ere izan du da, aurtengoan Norvegian, eta zorionez, Euskal Herrira ere etorri zen txapelketa, eta Donostinez, Kursalen izan duzen ura, polita behintzatez, etxean ikustean olako lehiaketa bat, esperintzi polita izan duzen ez. Bai, hoi izan zen polita, zeren ikusten duzu barnetik nola izaten den antolatzen duten lehiaketa, eta gero ere ikustean bertze klase mundu guziko gasnak, orduan harrigarria da, zeren da izugarria ze gasna klase egiten den. Gu bakarrik hurbilena dugu Idiazabal mota, baina hauniz bada, eta orduan hortan ikusten duzu ze variedade eta den, eta nola ere lana egin behar den, eta ere nola antolatzen duten lehiaketak, eta da mundu bat. Kasu horretan, zuen elkarteari, tokatu zitzaion antolatzea ez, Artzai gazta elkarteak ez, hartu zuen ardura eta aski ongi bete zuen bere lan ere ez. Bai, hala izan zen, azkenean Artzai gaztan dena gaude sartuak, Artzaina gasna hileak, eta orduan guk ere tokatu zitzaigun lan egitea, eta sartu ginen hortan, baina ongi atera zen, eta etxean ere gelditu ziren domina batzuk, eta dena konten. Egia esan, harritzekoa da zenbat jende mugitzen den, ez? Zuk esan duzun bezala gasna mota pilo bat badire munduan, baina munduko zenbat bazterretatik jendea mugitzen den olako lehiaketa batean, parte hartzea edo bertatik ikustea, ez? Bai, hasita nola egiten duten jueza bera, dire 200 eta 250, eta tortzen dire mundu guztietaik, tortzen dire edozein tokitek, eta gero ere tortzen die nahi baduzu periodistak, eta ere bai sukaldariak ere, zeren gasna geota gehioa du importantzia hartzen sukaldatzeko, eta orduan mundu guztietatik etortzen da jendea, eta orduan hortan ikusten duzu nola gasna batek norainoa hilatzen den.
Eta horre berak ematen dio garrantzia lehiaketari, ez? Azkenan ikustuzu mundu mailako lehiaketa bat, horrelako infrastruktura mugitzen duen, hainbeste jende ibiltzen dena, dominak etortzen direlikan, merito gehiago dut oraindik. Bai, hobeki etortzen balima da, orduan beti konten, eta, ikusten duzu zerbait lortzen duzulare eta baloratzen dutelare zure produktua. Bai, erabaki behar da beti ere gasnaren bat lehiaketara eramateko, hautatu behar da, ez? Eta horre badakigu ez dela, zozketa bat ingo du etxean, hartze ze gasna eraman. Pixo bat, ze gauza gartzen dituzu kontutan, ja nahiko fin, aritzen zarete, ja badakizu gutxorera segunetan, ateri diren hobeagoak, asko dastatu behar da horretarako? Azkenean, guk egunero nola ukitzen dugun gasnak beti iten duzu jastatu. Eta, lehenbizi ikusten dena da itxura, gero itxura puigita izaneke, azkenean jastatuta behar du punto batzuk lortu gasna horrek, eta orduan azkenean iten duzu beresi hoberena. Eta puntoiek niretako da ahoan barnean sartuta ze testura duen eta ze regusto. Orduan, hoi iduritzen zaiguna hoberena, hoi hartzen dugu. Bakarri, gauza bera pentsatzen aldu bertze gaznaileak eta hor parekatzen altza eta zein den hoberena ura aukeratzen dute. Gero beti ere, zuek nahiko saiatzen zarete gazna guztiak nahiko antzekoak egitea, ez? Pixka bat, badakizue konsumitzaileari ze gustatzen zaion, eta ez dela aldaketa hundirik egunetik batetik bestera edo batetik bestera, ez? Normalki aldaketak ez da izaten, gutxi gora bera berdintxu izaten da. Gero bai iten duela nire ustez, igual kanpoko eguraldiak ere pixkaten esnean, zeren uriei balimadu ardia ez da ere bustitzen da gehiago, eta hortan pixkat desberdintasuna, baino bertze gisa, saiatzen za berdintxu iten. Osongi, Ana Mari, guain berriz ere heldu zaizue denboraldi berria, beti ere horrelako sariek laguntzen dute, gogo gehiagorekin oraindik gunero lanean aritzeko, eta aipatu duzu ardiak umatzen ari direla, bildotxak jaio direla, eta hor badakigu guzti honetan garrantzia handia dute bai zuen gurasoek, esku bat beti botatzen dutelakoz, eta nola ez, Xabier Anaiak ez, azkenean hartaldea berak antolatzen du, eta badakigu gasnagon bat egiteko, ezinbestekoa dela, asne hona izatea, eta orain solasteko gara Xabierrekin, pixka bat aber nola antolatzen duen berak eguneroko lana. Eskerrik asko eta zoruna berriz ere. Bale, gero arte. Esan bezala, Xabier Bengoetxearekin gaude, arditegian, eta Xabier, zuri ere Ana Mari bezala zorionak eman, zorionak? Mila eskerra honetz. Domin gehiago etxe aldera, eta seinale ona, lana ongi egiten duzue, gasna aski hona egiten duzue, eta horretarako, gasna hona egiteko beti esaten da, ezinbestekoa dela esne ona izatea, eta hori izaten da pixka bat zure ardura, ez? Bai, alaxe da, azkenean gasna on bat egiteko esnetik hasi behar du, arditik hasi behar da dena hemendik hasten da, orduan ni menaitzen ez gehiena, orduan ni arduratzen ez, baina, azkenean denen arteneko afera da, ez da nire bakarri, bai. Sekretu ez egite esne on bat ateratzeko, faktore asko dire, ez egit, asko esaten da, ongi bazkak zer ikusia dula, baina genetikoki ere izango du zer esan, ez? Bai, azkenean da dena, ardia behar duzu ongi zaindu, behar duzu lan haun izin, behar du ardiak gustura hon, jan behar du gauza honak, eta gero hoi jateko hona balimadi eta bera gustura balimada, hoi pasatzen da esnera, eta esnea gazna hona iteko, azkenean esnea hortik atatzen da, bazkatik egiena ere, eta bere izateko manera eta hola. Bazkatzeko zuek nola antolatzen duzu urteko bazka? Saiatzen ga etxean albezen bat biltzea, gero dependitzen du denborak, zeiten duen, eta batzutan idortea, bertzen bustitea, egiten dila sobera bazka larriak, ez tekizer, eta sietzen ga albezen honak itea, kanpotik albezen gutxi erosteko. Hemen ez dugu lurra unitzik, orduan zerealak eta dena erosten dugu, pentsua eta dena, belarra albezen bat etxeko egiten dugu. Eta beti ere, ardia ongi bazkatu ezkero, zuk ere hartaldea zuia sartu zinelikan ja hartzantzan eta erabaki zenutelikan etxean geratzea, pixko bat zure hartalde osatu bar zenuen eta osatzekin batera pixko bat saiatu zera hartaldea hobetzen genetikoki, ez?
Bai, hala da, ni sartu nintzen 2000an instalatu nintzen hemen etxean, horren gurasoekin nintzen, eta ni sartu nintzelaik erosi nituen ardi batzuk, eta hortan sartu ginen aslanan. Aslanan sartu ginen helburua zen azkenean lortzeko esne kopurua igotzea, kalidadea hobetzea, ardia berare mejoratzea, zeren azkenean behar duzu atea iten alduzu lan bat multzu batekin, hartalde batekin, baina ezin duzu jarri ardia uniz, azkenean baduzu limite bat lanen partetik, horren behar duzu ensetu ardia mejoratzen, eta hortan sartu ginen ideia horrekin, eta badu urte batzuk, eta azkenean ageritu bai. Hori da, azkenan latxa ardia, bertako arraza dugu, badakigu aski esne hona ematen duna, lurrari lotua dago, baina baitu limitazio batzuk, kopuru, kantitate aldetikan, ez? Dera den, mejora genetikarekin ikusten duzu, desente hobetu dela, litro aldetikan? Bai, asko hobetu da, ja, gu sartu ginena egin media 150 litro ardiko, eta guai kasik doblatu da, gure artealdaina, orduan, ageri da hortan mejora bada, azkenean badie zentroak, inseminazionekoak badie muturgorritan arkauten eta ere bai baliatzen dugu iparraldekoa. Eta orduan denen artean azkenean arraza hobetzen nahi da bai. Bestetikan ere, azkenean zue badakizue urtean zenbatxo gasna saltzen duzuen, zenbatxo gasna nahi dituzuenin, eta horterako litroa behar dire, ez? Pixo bat, ezuk esaten zuen hori, ez? Azkenean, tamaina bat hartu behar da, eta ekilibrio bat hartu behar da danen artean, ez? Momentua da ongi hartu duzuela tamaina hori? Uste du baietz, ja, gasna gu dugun esnekin iten dugu, eta ez du erosten deuz, eta orduan, iten duguna saltzen dugu, eta orduan horrekin gu lanen segitzeko bada nahikoa edo, ustez nahikoa dugu bai. Ikusten dugu, gure gibelkaldean, hartaldean, baina bildotxa haunitz, ageri direla, ez? Guain, lana tokatzen zizu zure ere, pixo bat, pendiente ote ere, ez? Bai, guai sasoin untan da hartzein da lan gehien izaten duena, behar duzu bildotxei beti ardi erditzen nahi dela beti begia bota, behar duzu goizta gau hemen sartu arditeira, ikusteko ja bakarren bat aiden erritzen, bertzenaz izaten die gaizki erditzeak eta historio eta orduan berda zaindu erditzeko denboran bai. Reproduzioa ez dakit agerikin egiten zareten, o dana inseminatzen duzuen? Inseminatzen ditzen bai, aslanan nola gaine, orduan inseminatu behar da hartaldea hobetzeko, bertuzu inseminatu ahariak dinak zentrotan eta ek die mejorante gertzen dena, eta orduan etaik sartzen duzu azia zure hartaldean eta hola hobetzen duzu hartalde azkenean. Eta sumatzen da ez, ari on horiek sartuta, zuk esan bezala, emaitzak etortzen dire. Hala da bai, etortzen dire bai. Eta horrelaxe, azkenean ikusten dugu famili baten lana dela, bai, hartaldetik hasita gasnategian ere eguneroko lana ongi egin behar dela, eta zure ja tokatuko zaizue berriz ere atope jeizten astea, eta urteko zikloa berriz ere astea, ez? Oida, berriz martxa, izan dugu gure opor txikia gerten duguna, eta berriz martxa bildotxekin hasten dugu, hasten ga atope, eta gero deizten pixkanaka hasten ga, eta maiatzarte, apirila maiatzarte ezka deizten atopea itzen, baina lana beti bada bai. Ongi, Xabier, zuek ere segi zuen eguneroko martxan, ongi haitzen zarete, eta espero du hau balduen denboraldi ere, denboraldi polite izatea, eta zuen gasna guztia aixa saltzea. Eskerrik asko? Mire esker zoi. Oraingoan Iruritara etorri gara eta badakizue bertan Loizuko hiltegia aurkitzen dela, Baztango udalaren hiltegia, eta nirekin Isak Rekalde dugu, bera amaiurtarra, eta Isak, zu aritzen zara hemen hiltegian lanean, eta jendeak jakiteko pixka bat, Baztango udalaren hiltegi bat da, eta momentuan zuek kudeatzen duzu, ez? Bai, hala da. Gaten dugu 2 urte terdi gure esku edo guk kudeatzen.
eta hortan nahi gara, albezin ongiten gauzak, baki ez dela errexi izaten, ze hola da, bizi hola da, eta horrekin bizi behar. 2 urte eta erdi zuek kudeatzen eta konbenio egiten dena edo hitzarmena 5 urterako izaten da? Bai, 5 urten dago dugu, eta gure aldetik 5 urte horiek albezin zerbitzu ona eman nahi dugu, eta hemen bizi, ez? Hemen bizi eta hemen lanin. Hori da, beti ere, bazter guztietan aditzen dugu eta esaten dugu, lehen sektorearentzat izugarrizko garrantzia duela, eta albiste ona dela eskualdean hiltegi bat izatea. Konkretuki Baztanen badugu hiltegi bat, eta hori baliatu behar da eta baloratu behar da. Zuen kasuan, Loizuko hiltegi honetan, ze zerbitzu eskaintzen duzu bertan? Bai, guk hemen hiltzen dugu, lehen hori hiltzen zen ez, aratziak, bildotxak, zerrikumeak, xerriak neguan, gero zaldiak ere hiltzen dugu, ekologikon nahi direna horiek ere maten dugu zerbitzua, hiltzeko zerbitzu hori, eta, hola, poliki, ez? Eta beti ere, ez da aski hiltzea, gero askotan nahi izaten da, hiltzeaz gain pixko bat aziendoria zatitzea eta pixko bat prestatu etxera eramatea. Horretarako ere egin zen inbertsio txiki bat ez, udalak egin zuen hiltegian, eta egokitua dago ez, gelaren bat hortarako ere ez. Bai, berezizki gure ezkerrean dagon lokaloi da, hor, puskatzen dugu zerriak, aratzeak, bildotxak, denetek ez, gauzola, zerbitzu mota desberdinak maten dugu, bai. Ez dakite geroz eta joera gehiago hortara den, pixo bat haitz komodona gara, eta nahi izaten dugu behin nirezkero pixo bat etxera zatitua eraman edo denetari bada. Bai, ni prezizkiola etxez etxe ibili nahi zen persona naiz urtetan, eta egie da belaunaldi gazteak gostatzen zaiotela hurbiltzea unetez. Dire gero gehiago gure aitetamak adineko personak etortzen dire eta eskerrak hoiei, eta prezizki etxeko eguneroko martxa horri eskerrak ez. Ze nire ustez, honi badugu ben produktu ona, eta bakotxa bere etxerako badu aukera ederra ez, eta hiltegi hau nire ustez karnizeroi zerbitzua emantare, bizkerre zurra dela, ez? Osa, denak ez, karnizeroak, baserriko jendea eta partikularrak, bai. Beti ere, azkenean prezioa dago ez, ezagite prezioa hiltegiaren azienda horiek hiltzeko edo zatitzeko prezioak zue finkatzen dituzue, pixko bat merkatua dagoen bezala erabakitzen da, nola izaten da hori? Bai, hori dena adostu dugu udalakin, ez? Horri ziten dire prezio errantzun, ez dakit universalago, ez dakit nola deitzen altzaion, merkatuen direnak eta gero horren arabera egiten dugu hemen lan, bai. Konkretuki zenbat bazkide zaudete edo zenbat zabiltzate lanean hemen bertan? Hemen 3 gara, bat iruritakoa, arrastoa, beren xerrekumekin eta ibiltzen direnak haunitz, zerri. Joan Zaldain, Elizondokoa, tratantiak biek, aratxe eta bildotx haunitz ibiltzen duena, eta ni ez, ni gehien hemen horre dela 20 urte hemen nitzen, eta horre ere oinik hemen nago, ez? Modu betean, obestean, ez dakit hemendik lekutzen. Eta nik gehien bat egin dutena izan da, jendeari zatitu, zerbitzu eman. Hoi da. Garbi dago ere Loizuko hiltegiko kamiona, dozen lekutan ikusten dela, ez? Asko mugitzen zatela, ez? Alde batetik bestera azkenean, ez? Bai. Gehien bat, Iruña aldera, Donosti alderat, eta bai bi tratanteok mugitzen dira, ez? Aparte, batuztela beren bezeroak, eta ibiltzen dire leku batera eta bestera, ez? Bai. Ordutik aldetikan ere, goiz moitu barreko lana da edo? Bai, goizeko 7 bi orduek arteko kontratua Nafar gobernuakin edo okakin dugu, eta 3 arte orduak gehiago eskatzen dugu beti neguan, ez? Neguan lan gehiago zuten dugu eta justu samarri biltzen gara, bai. Eta gero
Atxaldetan ere ematen dugu zerbitzu, puskatzeko zerbitzu bat, dena ongi antolatzeko behar da denbora eta personala eta dena. Bai. Eta orduak sartu, eta orain, bete-betean ezagit, zer hiltzekin zebiltzaten, edo zertan zetokatzen orain? Bai, preziski gaur ja hasi gara etxeko zerriek hiltzen, gaur hiru hiltuko, baina, orain telefonez da gelditzen, eta jendea hasten da bere xerri hil nahi duela, eta gero da solastea, eta egun batean nahi du, bestia nahi dut, oso personala da, hau ez da fabrika handi bat bezala, tratu da personala. Lehenago, baserri eta etxe askotan zerria bertan hiltzen zen, tarifa etortzen zen, eta dana gaur egunean, araudiak esaten duen bezala, eta erosotasuna bilatuaz, askoz erosoago da, hiltegira ekarri eta gauzak ongi egin, ez? Bai, nire ustez, bai, eta gehiago eguraldi hau aldatzen da, nokarra indu, ez? Azaroan aulako denbora derrakin hau grabatu bergin nula hemen, ez? Eta oide dagoena, etxeak berritzen dire, sabaiak ez dire, lehenko sabaiak, gauza honiz aldatzen nahi da, eta egokitu horko gara heldu denai. Eta, azkenean hori da, ez, zerbitzu hau baztanen izatea, Nafarroko iparralde honetan izatea, benetan baloratzeko gauza da, eta udalak ere, lan handia egiten du, ez, mantentzekin olako zerbitzu hau, nahi baldin badugu lehen sektorea indartzea, baserritarrei aukera eman bartzaile, hazienda dutenei ere, eta askotan ez da urrutiko hiltegi batera eraman barrik, bertan olako zerbitzua eskainita, ez? Bai, hau azkenean gu hemen borzurtetan dago gaude, eta 20 urte hola gatentu hiltegi hau zabalik, eta udalde ezberdinek, zaindu dute, hori agerikoa da. Ne ustez gauzak oinik solastu beharko ziren gehiago, lotu gehiago, harremanak sakondu gehiago, hau mantentzeko eta hemendik oinik zerbitzu gehiago atratzeko, ni nire ustez, ez? Bai, gehien bat, neguan, ez? Neguan haitzen diot edo zen baserritarrei xerri hiltzen duen, eta hartzen du azpiak eta gatentu auritzerat. Gatentu ez da ginorat, eta, ostras, hemen beharko dugu nonbaitean, azpiak eta magarrak idortzeko leku bat, holako zerbait, ere? Songi, hor geratzen da, erronka hori ere, etorkizunan espero du, horrelako proiektu berriak ere egitea, gauzatzea, eta zikloa poliki-poliki dana ongi iztea. Zuri, Isak, eskerrak eman, azalpen hau emateagatik, ikusentzuleari gogoratzeagatik, hemen jarraitzen duzuela JK lanean, hiltegian, eta, baliatu beharko dugun zerbitzuri, danon, hobe beharrez bai da. Eskerrik asko, Isak, eta, eutxi fuerte, eta zerri jaunitz hiltzen dituzuen. Mila esker. Bai, mila esker, aio bai. Bestetik ere, pasadan azaroaren 21, Baztango udalean, Baztango nekazari gaztei, aitortza instituzionala egin zitzaien, 30 urtetik behiki diren nekazariei, gu ere bertan izan ginen, eta hemen badituzu irudi batzuk ikusteko bertan gertatutakoa. Gaurkoan egin ekitaldi titulietin eskertzeko manduzen pausuek. Azkenean nekazari gabe baztan ez dagoelako. Orduen gaurko ekitaldi egola, esunia da, xaloa, apala, baino eskertzein inegin ez. Zeren azkenean nekazari gabe ez baitago jatekoik, ez dago zeindutako inguruik, eta nekazari kulturaik ere ez. Eta nekazari kulturai buruz aigara, ehunka urtetan izan den laniteko sistema bat, inguruazientzeko sistema bat, jateko egiteko, aiusuk aldatzekoa, horrekin egon dien bariadiak, espeziak eta horrek karri duen guzi ez. Eta horren eskertzea egitea importantia ibiltzen zitzaigun. Baztanen, 30 urte zazpitik, bazate 12 nekazari. Nafarroko mendialdeko gainerako tokikin konparatute sekulako zifra da. Nafarroko mendialde guzien guziz gainberaldu egiten. Beraz, baztanen 12 bazate, badako kopuru polite bat, baina baztanek nekazari gehiago garritu eta gazte gehiago ere bai. Horregatik, sektoria gaztetzeko eta berritzeko beharrean, azpimarra egitea da, beharrezkoa egitea da, azpimarroi egitea beharrezkoa da, eta hori ere publiko egitea eta herritarrekin konpartitzea. Zeren Baztango nekazari profesionalak 252 baldin badire, eguneko 47ak 55 urte baino gehiagotu. Horrek nahi du, ondoko 10 urtetan nekazari haunitz jubilatuko direla, eta nekazarien kopurue txipituko dela. Beraz, horri behartzen nolabaiteko buelta eman.
Hamarkadak dira nekazal politika desberdinek mendialdeko nekazaritza estu hartu dutela eta gainbera ekarri. Horri buelta mamiartzaio eta baldintza duinak eta justuak sortuko dituen nekazaritza eredua bulkatzea ezinbertzekoa da. Ikusten baitugu, gaurko eguneko nekazaritza ereduekin eta sistemekin, nekazariek nola goten diren estuen hartuek ezin ailegatuik eta baitezpadako diru sarrerekin. Eredu berria bulkatzeko, gizartearekin gainerako herritarrekin elkarrezketa itia beharrezkoa da. Orai urte bat, Elizondon esne sektorean alde intzen manifestaldean ikusi zen bezala, herritarrek nekazaritza nahi dute. Baina, oraiko sistemarekin ezinezkoa. Beraz, gizarte osoarekin elkarlana itia beharrezkoa da. Herritarrek jateko onak nahituzte. Inguru zainduak, nekazal kultura bere zabaltasunean eta nekazariek hori bera egiten dute. Basta nekazaritzarik gabe pentsazina baita. Ehunka urtetan errandugun bezala garatutako kultura ingurua paisaia hori denak nekazaritzak egin baitu. Horiek gabe, arrantzalerik gabeko kostaldeko herrien gisakoan bihurtuko baita bastan, postal batean, arimari gabeko herri batean. Gainerako herritarrekin elkarrezketa hortan, nekazaritza eta elikaduraren arteko harremana indartzea beharrezkoa da. Aldike, nekazariak nekazaritzan aitu eta ez dute inbertzio pentsatu herritarretan. Eta herritarrak eta nekazariak lotzen dituena elikadura da. Herritarrek zer jaten duten, nola produzitzen den, nondik heldu den, zelan baldintzetan egin den, inguruan duen eragina guzti hori jakin nahi dute. Eta horren parte izan ere bai. Landa eremuak eta mendialdea bizirik atxekitzeko galdera eta kezka horien gainean aitu beharko gara denak. Hortarako, oraiko nekazaritza kontrolatzen duten banatzaile handi, industria eta hornitzaileen gainetik, tokiko aliantzak indartu behar dira nekazarien eta herritarren artekoak. Eta nekazari eta herritarrek agindu gainerako hoiei, banatzaile, industria eta hornitzailei, zer eta nola jokatu, iragazpideak non eta nola banatuko diren, eta gisa hortan jokatu. Aldi berean biztanda, horri buruz lege eta dekretu zuzenak indar dira. Horai berean, Nafarroko gobernua lantzen nahi den nekazal ustiategien, baldintza higieniko-sanitarioen dekretuan 1.200 behiburu eta 6.000 ardiburu arteko esploitazioak baimentzea zaidire. Neurri horretainokoa putzizkero, biztanda, mendialdean nekazaritza ezinezkoa izan eta. Horregatik, aliantzak, nekazarien eta herritarren artekoak, bideragarriak eta zentzuzkoak diren nekazal ereduak bulkatzeko. Gazte hasi berriak izanik, gogotsu eta ilusioz beteak egonen zarete. Beharrezkoa da ilusio eta gogoa norberaren lanerako eta beharrezkoa da ere zuen artean elkartzeko, bizi dituzuenak elkar banatzeko eta elkar laguntzeko. Elkarren berri izatea, nekazal kontzientzia izatea eta dinamika kolektiboetan parte hartzea. Maiz, ikusi izan baita azkeneko hamarkada guztioketan, adin zaharragokoetan, norbera bere aldetik ibili dela eta norberaren lana hora da, tarteka elkartzea beharrezkoa da, situazioa egoera sektorea komplikatua delakoz. Bakarka bertzenaz, bertzeak nagusitzen baitira. Akitzeko eta soberaz luzatzeko, urtetan nekazaritzari ez zaio baliorik eman, eta bazterturik egon da. Sektoreak dituen zailtasunei gutxiespen sozialaren agituz. Ekitaldi honekin hain zuzen eta aitorpen instituzional hau inez, nekazarien lanaren garrantzia nabarmendu nahi dugu, eta eman duzuen pausua bertze gaztendako eredua izan dadila agertu. Iduriz, helduen urterako bertzebi nekazari gehiago izintzaten. Orduen, guzi hau eredu bezala agertuz, publiko inez, adibide bezala agertuz, pitenaka, seguraski, gero eta gehiago lotuko dire. Nekazaririk gabe jatekorik ez dago, zaindutako ingururik ere ez. Orduen erran bezala, eman duzuen pausuaren gatik eta hartu duzuen konpromisoaren gatik, eskermile eta eutxi baserriari. Eta hoi erranta, gaurko ekitaldi unek intentzio izuen udaletxerat garri, instituzionalki hauin, erranez importantiak zatela, eta hori garri bat eman manduzuen pausuaren gatik eta horren eskerronez, eta ideia izan etzen, jakabazagaren 3 urtetik behin nolako gauza datinez, 3 urtero hementxen 10-12 gaztenekazari berri biltzia. Gainakoak ere konbietuak ziren, gaur ez direktorial izan, lanean zilako, repartuan edo gauza diferentetan, baina erran bezala, etxatezu bakarrik hemen, 12 gehiago bazate, 35 urtetarat luzetu izanen baginen, gehiago izan itzineten, eta 40 luzatuta ere, bertze multzo bat. Beraz, hoxe.
Lotu lanari. Ba, orduan hori, bakutxan dako, igual hartu zantzure bakutxak zerena edo. Batu gena, foto egiteko. Bai. Sinatzeko pixkat, ez? Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi eta mila esker.